hau ikastia asko lagundu dozta, zeba eukidot aukera ikusteko egoera desberdinak, bai gallinerokua, kainarrealekua eta asko ikasi dute esperientzia horretatik. Eta gero modulua orokorrian asko lagundu dozta pertsonalian eta egoera desberdinak ikusteko, ulertzeko eta ezagutzeko. Bigarren ebaluaketa bukaeran proposatu zuzgun itxia proiektu bat, kasu praktiko bat aztertzia. Eta aztertzeko 3 asignatura batera lotu ginen, eta sartu ginen lehenengo egunetik, bigarren ebaluaketa bukaerara arte eman ginen teoria guztia. Eta hasieran beldur pixkat euki ginen, teoria guztia sartzia eta hori dena inpakta egin zuzgun pixkat. Baina gero ja, denbora pasagoa gala, ideiak modu naturalian ateratzen ziren eta erresagoa jakun. Eta azkenik, bukatzeko oso proiektu politxe atera zen eta gustora bukatu ginen, gustora jakun asko itxia. Esperientzia hau bizitzea, kultura desberdin bat ezauteko balio izan dozta, bere itxurak eta ikuspuntu desberdinak, eta bebai gatazkeen aurrian erraztasun gehiokin topatzen ditute irtenbideak. Eta berazgarrixe izan jabe bai nire bizitan egunerokotasunean eta ikuspuntu zabalau bat eukitzeko.